biak eta landuko deguna aurkezteko. Bueno, hasiko naiz. Ezpazel baliabidea ezagutuko dugu, irakurriko zenuketez, azkenean da, bideo bati, galderak eta bideo baten inguruan, ikasleek ikasteko aukera eskaintzea. Gaurko saioaren helburuak izango die, plataforma ezagutzea, kontu bat sortu, ikasgai bat ere sortu, hau da, YouTubetik edo bideo bat hartu eta galderak txertatu, eta, hainbat trikimailu eman ikasgela nola landu daitezkeen ezagutzeko. Eta bukatzeko, hasieran egingo deguna, ikasleen ikuspuntua ezagutzea izango da. Hasiko gea, ikasleen ikuspuntutik. Hemen dago aurkibidea, lehenengo orain egiten nahi garena aurkeztuko dugu, plataformaren funtzionalidadea, zetako balio duen, eta zetako ez, gero jarriko gea ikasleen ikuspuntun, eta ikasle bezala ariketa bat egingo dugu. Ondoren sartuko gera ezagutzen plataforma, nola erregistratu, irakasle bezala, ezagutuko dugu horri nagusiak ze atal ditun, nola sortu dezakegun ikasgela bat, nola aukeratu dezakegun bideo bat, nola editatu dezakegun, nola txertatu ditzazkegun galderak, gero nola bidali bideo hori ikasleari lana egin dezan, eta bukatzeko, behin lana eginda, nola aztertu ditzazkegun, jaso ditugun erantzunak. Eta bukatzeko, azkeneko ordu erdian, egingo deguna da, egingo dezutena da, zuek ikasitakoa praktikara eraman, hau da, ikasgela bat sortu, eta bideo bat sortu ere. Eta izango baliz, lehen ikasgelan praktikatu. Gauz hauek horrela ikasten baitira. Ez bakarri formazio saio batekin, baizik eta gero erabiltzen. Zer da ezpazel, esan dugu, da hartu bideo bat, YouTubetik, edo beste plataforma batetik, Vimeo, paradogikoki ez du uzten, pena batei torgatik, baina, ebaluazio galdera batzuk txertatu ditzazkegu, eta horrela jarraitu dezakegu ikasleen garapena. Ze abantaiak ditun? Batez ere anistasun arreta eskaintzen dula, hau da, ikasle bat ikusten badegu arlo batean ahul dabilela, indartu dezakegu bideo baten bidez, imagina dezazue, gaizki dabilela, horrela indartzeko modu bat izan daiteke. Edo kontrakoa, ikasle bat oso ondo baldin badabil, personalizatu diezaiokegu lana bere interesen arabera. Eta horrela, eman diezaiokegu alako kurrikulun aberaste bat bideotan. Beste abantaile bat, aurrentzat eta gaztetxoentzat oso motibatzailea dela, ikusentzunezkoak dakizuen asko erakartzen diete, eta, alde hortatik, abantaila bada. Flipped Classroom estrategia badauke ere, da Flipgrid aurreko astean ikusi genunaren antzeko alde hortatik. Sare sozial baten egitura dauke, elkarreragina ere eukidezake ikasle eta irakasleen artean, eta hori ere nik uste nahiko erakargarria itzen zaie. Ikusiko dugun bezala, eta Flipgrid bezala ere, mobila eta tabletaren bidez ere bete daiteke, eta alde hortatik, nahiko gertu dago ikasleen gatik. Feedback nahiko eraginkorra dauke, ebalaketa nahiko erreza da, eta inmediatoa, de hecho, askotan. Eta ikasleak jakin dezake zemuz, eta animatu dezakegu, eta gero ikusiko degunez ere, sarritan, klabe bat da, tresna maiztasunez ibiltzeko dela uste dut, azkenan ikasturtean zehar, astero bat edo bi astean bat egiten badegu, izango dugu 20-40 bideo ikasturtean, eta hor ebaluatzeko nahiko panorama polita izan dezakegu, ikaslearen garapena ikusteko. Entzutekaren ulermena lantzeko balio du, batez ere atzerritik datozen ikasle berrientzat, edo atzerriko hizkuntza bat lantzeko ere, oso tresna polita izan daiteke. Eta lehen esan deten bezala pertsonalizatu dezakegu. Ez daukegu zertan, denoi bideo berdina esleitu beharrik.
Orduan, alde hortatik, inklusioa eta aniztasun erreta kontuan hartu dezake. Nola landu daiteke? Alde batetik ikasgelan, landu dezakegu baita ere etxean, flipet estrategia erabiliz, ikasgai bat osatzeko, problema matematikoak erakusteko LH asko erabiltzen da, gramatika eta hiztegia lantzeko, gelan eztabaida bat prestatzeko, eta baita ere, azkenik, gai bat birpasatzeko, indartzeko eta eduki batzuk sendotzeko, balio dezake. Azterketa bat prestatzeko, inkluso. Bi modalidade daude, guk gaur klasik landuko dugu, klasik da bakoitza bere ordenagailun ikusten du bideoa eta erantzuten ditu galderak, baina ere orain modan jartzen da live mode delakoa, hau da, gelako proiektoren jartzen zu denok ikusteko, eta denon arten erantzun daitezke galderak. Bueno, eta hori da aurkeztu nahi nizuena. Pizkat zeintzu dien abantaiak. Desabantaiak ere baditu, ni pare bat aipatuko nituzke, batez ere, lehenengoa, bakarrik Chrome eta Microsoft Edge ekin, nabigatzaiekin erabili daitekela, hau da, Firefoxekin ezingo dezute erabili, eta bestea da, oraingoz ingelesez bakarri dagoela. Badakit erdarara itzultzeko asmoa dagoela, baina oraindik ez, eta euskerara are gutxiago. Horrek esan nahi du, terminologia bat edo beste ikasi barko degula. Gero aipatuko dizuet zeitz. Orain ikusiko deguna, saio honetan ikusiko degun guztie, tutorial baten bildu dut, eta gero bukaeran, Jose Mariri bidaliko diot, eta gure berritzeguneko Moodleen txertatuta egongo da, eta korreoz ere helaraziko dizuegu esteka badena konsultatzeko. Tutorialaren egitura orain erabiliko den berbera izango da. Vale, bueno. Bidali nizuen pizkat zein izango zen gaurko gidoia eta pizkat aldatu egin dut. Hasieran teorikoa ezala esan nuen eta gero pizkat praktikara jungo ginela, baina pizkat nahastu egin ditut kontuk. Lehenengo, iruditzen zait egokiena izango dela zuek ikasle bezala lantxo bat egitea, zergatik zenen eta gero, nik irakasle rola nola egin behar da lan irakusten dizudanean, izango ditugu ja zuen erantzunak. Eta horrela ikusiko dezue nola jasotzen dien erantzunak eta, asko hobeto horria utxik izatea baino. Vale. Orduan, azalduko dizuet pizkat, zein dan ikaslaren rola eta zer egin barko zenukete orain zuek ikasle bezala. Partekatuko dut berriro eta zuek egin barko dezue nik orain egingo detena. Vale? Nahiko erreza da, Eta bestela, noski, galdetu, beso altxatu edo txatean. Partekatzen nahi naz ustedet. Ezpuzzle.comen sartzen bazarete, horri hau agertuko zaizue. Vale? Orduan, hemen, zuek bi aukera izango dituzue logina, alta emanda baldin badukazue, edo signap. Gu signapa egin barko dezue. Orduan sakatu dut hor, signap da bakizue, ingeles ez daudena, signap da izena eman. Eta hemen agertuko zaizue I'm a teacher edo I'm a student. Gu orain ikasle errola eukiko dugu. Gero behin izena manda zaudetenen, izango dituzu beti bi aukerak, nahi dezutenen irakasle, nahi dezutenen ikasle. Orain ikasle izango gea. Beraz, ikasle sakatuko dugu. Eta hemen bi aukera ematen dizkigu, Googleekin izena eman edo Edpuzzleekin. Googleekin izenaren bat dezue, badakizue, binkulatu behar dezue zuen Google kontura, eta, emango diota niretzat honeko berria, eta, gero esango dizue zein barko zuke. Eta bestea izango zen, Signap with Edpuzzle. Kasu honetan, class kode bat eskatuko dizue. Class kodea, idatziko dizuet txatean zein dan, da, oso erreza da, baina, espada, da tinipik, T-I-N-I-P-I-K.
Beraz, zuek hemen jarri barko zenukete ni pik. Hau da, nire ikasgelan sartzeko. Nik ikastaro honetarako sortu dudan ikasgelan sartzeko. Emango diot next. Eta hemen, argi dago, Googleetik sartzen bazaretea asko zerrezagoa da. Baina, hemen, horren eskatzen dizkit datu. Erreza da, jarriko dut datu, first name, ez dakit. Donald Trump. Hala. Username, Donald, eta password Donald, baita. Edo zein, gogoratu, hau egiten badezue, eta Googleekin bilkulatzen ez badezue, pasaitz errez bat jarri, Hau ez behar diela zenbakik maiuskulak, minuskulak, jartzen badezue zerbait oso erreza ere balidu. Emango diot, eta esatit, the username is already token, bardun Donald 2000. Donald 2000, eta utzi dit, eta ia sartzen naiz. Zuek, tinipik jarrita gero, bai Google kontuarekin edo bestearekin, onera eritxiko zarete. Hemen, hasiko geha ezkerretik ze ikusten da, My Classes, ikasleak hau ikusiko zuen, eta Ezpazel ikastaroa. Hori da nik sortu duten ikastaroa. Ikaslea nahiko balu, zuek imaginatu, zuen ikastetxen badaula beste irakasle bat ere ikasle horrekin Ezpazel lantzen duna. Orduan, emango lioke gehi, eta beste klas kodea sartuko zuen, beste irakasleak eman diona. Ez da kasue, beraz atzean noa. Gu daukeu bakarrik Ezpazel ikastaroa. Ikasleak ez du ezer gehiago ikusiko. Hemen ikusten dezue hiru atal edo, lehenengoa bat jartzen duna, dio assignments da ikasleak egiteke ditun lanak. Hau da, zeintzu dien bere bete beharrak. Beraz, hau egin gabe dauke, eta egin beharko luke. Hemen jartzen du ze lana dan, eta hemen eskuben start date, today, gaur, eta due date, hau da, noizko entregatu behar du, tomorrow. Gero hemen dago no due date. No due date ez dago ezer, baina hemen jartzen da, eperik gabeko lanak izango balitu, hemen agertuko zien, eta completed, argi denez, hemen agertuko zien, ja eginda ditun lanak. Kasu honetan, ez da bat, oraintxe sartu naizelako, nik bideo hau ikusi behar dit. Beraz, sartuko naiz, eta hemen dauket gomendioak 2 minututan Twitch. Hau, ez dakit ezagutzen dezuen, da euskal oso youtuber potentea, nahi asko gustatzen zait, eta nire alabari baita, Aiora Probatxoa deitzen da, YouTubeen dago, eta oso bideo politak egiten ditu, bai zuzenekoak eta bai, gero ere zuzenekoak ez dienak, eta ekarri dut bideo moz bat, 2 minutu terdikoa, eta orduan zuekin barko dezu orain hasiko naiz pizkat ikusteko zuek, esplikatuko dut zer dago, hemen dago bideoa, hemen beran play emango genioke, eta hemen ikusten dezue denbora, nola aurrea doan 2 minutu eta erditara, eta malko batzuk. Malkoiek dira galderak. Galderak edo irakasleak emandako, agindutxo edo gomendio batzuk. Izan ditezke gehienak galderak itxiak die, test modukoak, eta erantzun beharrekoak. Astu zaitezatea, aukera dagola, ezingo dezutela aurreratu bideoa. Ikusi barko dezute bideo osorik. Hori da, ezaugarri bat. Aukera ematen duna Ezpazelek. Hemen eskubin, video events jartzen du pizkat zenbat galdera o zenbat aldiz geldituko dan bideoa. Dauke 28 segunduan multiple choice, hau da, test bat, minutu batera beste test galdera bat, minutu eta lordean zelestea, eta bukatzeko beste bat. Eta nik uste hori dala dena. Egin barko zenuke play eman eta erantzun galderak. Ateako naiz. Nun nagon. Usten diot aurkesteari. Ez dakit argi geratu dan, zer egin behar dezuen, sartu Ezpazelen, izena ematen saiatu, eta tinipik izango da pasaitza. Daukazue txatean.
hor sartu esleitu dizuedan lantxoan, hau da, bideoa ikusi eta erantzun galderak. Die laurak eta 16. Ez dakit, 5 minutu edo, hori egiteko. Zalantzak dituna, altxatu eskue edo txatean galdetu. Orain arte. Bueno, ikusi dut, uste denak, erantzun duzutela, Aitor, falta da. Baina besteok, gero ikusiko ditugu emaitzak. Egindako lanaren emaitzak nola aztertu, batzui erantzun dizuet, gero ikusteko nola geratzen den erantzuna. Irakaslearen feedbacka. Orain, pasako gera irakaslearen rolera. Berdin jokatuko dut, hau da, jungo naiz plataformara, eta esango dizuet nola sartu, eta ikusiko dugu ze atal ditun, eta ze parte ditun, eta, aurkibidean esan dizudan guztia. Ateako naiz, logoutingo dut. Hemen gaude berriro, egin barko zenukete signap, izena eman, baina izena eman da daukazu edenak. Beraz, login emango genuke, login da izena eman da bedion bazaukate, eta esaten diguk ongi etorri berriro, presaude, eta irakaslea naiz. Orain irakasle bezala sartu nahi dut, beraz, I am a teacher. Hemen eskatzen dit gogoratzeko nola nago izena eman da, eta ni Google kontuarekin sartuko naiz. Nire berritzeguneko Moodle kontua daukat, eta horrekin sartuko naizelako. Hau da, behin sartuta ikusiko dugun horria. Harrera horria edo ataria ere deitzen zaio. Deskribatuko dizuet pizkat zer den. Pizkat roioengo zaizue, hau ikasten dalako erabiltzen. Lau atal beriztuko ditut. Lehenengo, hemen ezkerren dagon hau. Ikusten da kursorea, Jose Mari, nola mugitzen deten? Bai, ez? Bai, ikusten da. Hau da atal bat, esango dizu zer den, gero bestea hemen bekoa, eta gero bestea hemen goian eskubikoa. Eta noski erdian ikusten dana. Gu sartzen garenen, defektuz ikusiko dugu content delakoa. Content. Content ere hemen ikusten dezue. Hemen content dago, Gradebook, My Classes eta nire perfila. Defektuz contenten gaude, eta salduko duzue zer den content hori. Content da hemen agertzen dana. Ditu lau atal. Lehenengoa da home, gaudena da. Home barkatu, hemen die trending in general education, trending in Basque Country, trending in Spain, beraz trending badakizue trending topikitzetik diela erabilienak. Gehien erabiltzen nahi dienak mundu mailan, ez pazeleko bideoak, gehien erabiltzen dienak Euskal Herrian, ugaztunak, números kuantikos, tertiary sector, delakoak, die ja bideoak eginda, eta hori izango zen home, ez da defektuz agertzen dana, defektuz agertzen da my content. Gero, curriculum, honi ezin kaso, hauek die, aukerak eta kalitatezko bat da, baina batez ere estatu batuetako irakaslei begira dago, beraz ezin kaso. Gero dago ordiziako berritzegunea, gero ikusiko dugunez, hor zuen ikastetxen izen agertuko da. Gero izena ematen dezutenen irakasle bezala, galdetuko dizuete ze ikastetxekoa zareten. Igual hori ez duzet esplikatzea. Igual inberko nuke. Galdetuko dizuete ze ikastetxekoa zareten, eta baita ere ze mailatan ematen dezuen, eta ze ikasgai ematen dezuen. Gero, igual ez dugu ikusiko, baina jakin dezazuen. Maila, ematen duzue maila nitzetan, jarri bat eta kitxo, ez du asko axola. Bain litekena da, zuen ikastetxea
agertzea bertan, zuek idatzi gabe, hau da, autoeskribir edo ingo dizue, eta horrek esan nahi du, ja badagoela beste irakasle bat Edpuzzle erabiltzen duna. Eta kasu hortan, berarekin, ondo dago jakitea, ez irakasle egiten dutelan tresna berdinarekin. Eta bukaeran, My Content, hemen My Contenten daude zuek erabili dituzuen bideoak. Nik esateako dutek gure gorputza bideo bat, Satorraren ipuina beste bideo bat, eta hemen aiora probatzoa, lehen ikusi dezutena, ditut bere hainbat bideo karpeta batean gordeta. Gero ingo deun lan pizkat horrekin. Hau da goiko atala. Gero hemen beran, hemen beran dare ze bideo orrialdetan aurkitu ditzazkegun bideoak, gero guk galderak egiteko. Edpuzzle jartzen du, YouTubeen, Khan Academy, National Geographic, TED, beste hainbat ere. Denaren ikuste errezena izaten da hemen goian, jarri nahi deguna, esate baterako ni jartzen badet, nahi gizarteko bideo bat, gizarte jartzen diot, eta hemen gizarte estamentala, Amerikako aurkikuntza, gizarte bigarren unitatea. Hemen daude bideoak Edpuzzlekok ikusten dezue, esan nahi du galderak egina daudela, nik indezaket bietako bat, edo hori importatu eta dauden galderak erabili, edo importatu, kopiatu, eta, ni nire galderak jarri. Hau edia Edpuzzlen daudenak, eta gero ere YouTubeen badaude bideo gehiago gizartekin. Gizarte trebetasunak, gizarte zerbitzu mapa, dena dela. Badir Khan Academyn eta ez dagoela. Hori izango zen hemen bekoa. Ungonez berriro sarrerara. Eta orain esplikatuko dizuet hemen goian zer dagoen. Hasiko naiz irudi honetatik, nire perfila da. Eta nire hau ezagutzea nahiko importantea da. Hemen jartzen du nire izena, eta sakatzen badet, agertuko da nire perfila, nik idatzi detena, Ordiziako berritzegunen nagola, eta gaztelania ematen detena, upload new photo, hor argazki bat txertatu ezaket, eta hemen dare 4 atal. Profil, settings, school eta plan. Profil da importantena. Hemen ditugu gure datuk, David, Bilbao, korreoa, nire pasaitza, eta, konektatuta ditun kontuk. Gero settings da konfigurazioa, settingsen publikoa, ni publikoa bintza jartzen dut, bestek nik daukadana ere ikusi dezaten, eta hemen dago default assignments, hemen dator ingelesaren zailtasuna, ditugu bi aukera. Hau da, default assignments da defektuz ditun ezarpenak. Prevent skipping da ikasleak ez aurreratu alizateko bideoa. Nik entzen badet, ikaslea halko du 10 minutu baldin baditu, bakarrik galderetara jun, eta dena dela. Horrela, hori saiesteko aukera dago. Eta closed captions, hori da azpititulua jartzeko aukera eskaintzen dula. Hori batez ere, atzerriko, harrera gelako ikasleekin, eta ikasle etorri berriekin hizkuntza menperatzen ez dutenak, balio dezake. Eta baita ere, atzerriko hizkuntza ikasten ari bagara. Eta besteak hauek konta preferentziz ezin kaso. School, hemen dago gure eskola, aldatzen badegu, ikasturte bukaeran beste ikastetxera baldin bagoaz, hemen aldatu ezakegu, change school, eta hemen bukaeran aldatu ezakegu maila eta ikasgaia. 9. gradua, jartzen du graduak, baina gero adinak ere jartzitu. 9. gradua da, 15 urte, eta gero ikasgaia. Eta gero LMS Integration hori da Google Classroomen importatzeko. Baina hori gaur ez dugu ikusiko. Eta bukatzeko, gogoratzen dizuet nire profilan nagola, plan. Plana da,
azkenean bakizue, hau doakoa da, baina doakoa limite batekin. Zateako nik 20 bideo euki ditzazket plataforma hontan, eta 20 bideo esleitu ditzazket ikaslei. Bestela, ordaindu barko dut. Beste aukera badago, gonbidatu beste ikasle bat, eta emango dit kode bat, eta kode horrekin bideo gehiago erabiltzeko aukera izango dut. Orain badaki dagola promozio bat ikastetxentzat, ekaine arte, izena ematen badute, doainek daukate nahi dutena erabiltzeko. Hori da beraien amua. Guk azkenean hau baliabide pribatu bada, eta gero, enpresa bada, eta nahi duna. Dirua irabazi, argi dago. Bueno, hori da nire profilan egin dezaketena, bale? Eta hori da interesatzen zaiguna, nahi badetatea logout. Eta beste kontu batekin sartu, igual ordenagailu berberen baldimanago, bale? Bueno, jarraituko dut MyClassesekin. MyClassesen daude nire klaseak, ni sortu ditudan klaseak. Nik ditut 4 klase, esateako, bata da berritzegunea, nire lanki batekin praktikan negola egin duna, Ezpazel ikastaroa, orain egin deguna, hemen ikusten dezue esleitu dizuedan bideoa, 14 erantzun berri, apirilaren 22, 15-etik 19. Hemen daude zuen erantzunak, baina orain ez dugu ikusiko. Gero beste bideo, hemen daude beste 4 klase ditut. Hemen dare, lehenetan bezala, gogoratzeko due assignments da, EPEA daukaten lanak, no due date EPEAz daukatenak, eta class members, nire ikasleak. Kasu honetan zuek, izena eman dezue, eta hemen zaudete. Hemen ikusiko zenukete ikasleen izenak. Vale, hori MyClasses dagokionez. Eta Greybook da lanaren emaitzak. Hau da, hemen ezkerrean agertzen diezuen izenak, eta goian da irakaslaren kuadernoan bezala fijatzen bazarete. Hemen nik gaur esleitu dizudan bideo apirilaren 22an, gomendioak 2 minututan, eta zenbat denbora gastatu dezuen bideoa ikusten, zenbat erantzun ondo egin dituzuen, eta bueno, gero ikusiko dugu. Ondio nota jarri gabe ditudanak, to be graded. Vale, hemen jartzen du EPEA, start date eta due date, vale, eta hori da dena. Hemen dare Ezpazel ikastaroa beste eskolak ere. Greybooka irakasleen kuadernoa beste eskolena. Eta content bukatzeko dala hasieran ikusi dugun hori. Vale? Bueno, bukatu dugu parte hau. Ikusi dugu ikasgela bat, ikasgela nola sortu ez dugu ikusi barkatu. Ikasgela sortzeko, jungo gea MyClassesera, vale? Eta ni esan dizu ditudala lau klase, ez? Ni logikoa dira hemen MyClassesen eman bar diot gehi. Gero zuekin barko dezue hau, eman MyClassesik gehi, eta nahi jarriko dut klasearen izena. Esateako, ni gaztelaniako irakaslea dut, jarriko dut gaztelania, DBHB, D, edo D. Bueno, deskripzioz de jarriko, grade 9. gradua eta gaztelania, klasikoa, eta sortuko dut klasea. Ez dizuet esan, hemen aukera dau Connect LMS Class, hori izango zen Google Classroometik importatzeko aukera. Nik ez dekin ingoz daukadalako Google Classroom, baina zue baldin badokazue importatu ditzazkezu ikasle kortik. Bueno, sortu dut klasea, nun dago, hemen. Ez dut esleitu bideorik, eta ez ditut ikaslea gonbidatu. Nahi baditut gonbidatu, zuekin indudan hain dezakezue. Beraz, hemen dago pasaitza, PIGEDJE. Egin dezaket korreo bidez bidali, edo arbelean idatzi, errezena. Arbelean idatzi ezue zein dan hau kurso osorako balioko baitio, zuen ikasgaian. Orduan, barneratu dezatela pasaitza,
eta ja, beraiek izen emango dute zuen ikastaro hontan, bale? Orain ikusiko dugu nola eskuratu bideo bat, jungo naiz azalera, nola eskuratu bideo bat, hautatu bideo bat, galderak txertatu eta ikasleari bidali. Bueno, modu errezena da, azken finean, ja bideoa eginda baldin badago, nimen dauken la Guerra Fria, nik hau nahi diot nire gela sortutako gela horretari bidali. Ordu ningo nuke hemen aukeratu, ikusten duzu aukeratzen dudala, eta hemen beran agertzen die hiru ikur. Edit, copy, unselect. Berrirengo dut, ikusi, fijatu. Edit, indezaket editatu, gero ikusiko dugu, copy, kopiatu, edo desaukeratu. Indezaket kopiatu niretzako, esate baterako, ez puzzle copied to your content. Beraz, jungo naiz nire kontentera, eta hemen dago bideoa. Upa, ze jungo naiz, hemen dago bideoa. Beraz, aukeratzen dut, eta hemen jartzen du beran assign hitza ikasi, assign da esleitu. Hau da, esleitu nahi badio klase bati, erabili beharko genuke hori. Edit esan nahi du, nahi baitut galderak aldatu. Hemen ikusten dituzutenez, daude malkok bezain beste galdera. Hemen galdera badago, hemen beste bat, hemen beste bat. Baina demagun nik ados nagola. Dauden galderekin eta nik hau erabili nahi dut. Beraz, hartzen dut bideoa eta iten dut assign esan nahi du esleitu. Nori esleitu nahi dut? Berritzegunea ez pazel ikastaroa gaztelania bide, harrera gela edo epimitegia ba. Nahi dut gaztelanian bideri esleitu. Emango diot, noiz, gaurtik, eta noizko daukate, emango diot astebete. Gaur da 21 bat, beraz, 28an entregatu beharko diate. Hor jarriko eta 28rako nahi detena entregatzea. Markatu, 28a, save, emango diot hemen. Prevent skipping, hau da, ezingo dute aurrera egin? Ez, ezingo dute aurrera egin. Subtitula behar dituzte? Ez ditut nahi. Jazta, eginda dago. Eta esleitu edo assign emango diot. Ja, esleitu diet lana. Juten banaiz berriro atarira, my classes, gogoratu hor nire klaseak laudela, jungo naiz gaztelania bide, eta hemen dago hiru, dio assignments, hau da, data daukaten lanak, lehen esan dizuen bezala, hemen dago la Guerra Fria. Egin beharko lukete ikaslek. Eman diet data, eta ja beraiek jakingo lukete, gero ikasleen ikuspuntutik ere, beraiek eukiko luketelako hemen. Du assignments da, egin beharreko lanak. Noi due date da, datari gabekoa. Eta class members, ez dago inor, ez daukadalako ikaslerik, sortu dudalako orain ikastaro. Bale, orain ikusi dezagun nola bilatu bideo bat. Nik bideoa bilatzeko, horik denok dakigu nola egin, azkenean egin dezakezu hemen goien, txertatu, edo YouTubera jun. Eta zuek bilatu, bakoitza kontrolatzen du ze ikasgaia, ze behar ditun, lantxo bezala eman izuen astelenen, ez dakitin, inbar badezue ondo, halako bideo txiki bat ikasgaiarekin zeriko zaraukena, gero probatzeko ikaslekin, badakizu nola bilatu. Nola hautatu? Hainbat modu daude, lehen esan dizuedana, eta beste bat oso horreza da, nik esatako aiora probatxoaren beste bideo bat iriraztea jartzea, eta deitzen da euskerazko 20 songs. Eta, orduan, zer egingo dut honekin, nire bideo aukeragu. Oso horreza da, esate baterako URL-a kopiatu, goiko YouTubeko URL-a, elbide elektronikoa, eta hemen goien jarri. Gure ezpazelen, ez dakit askar noan, hemen txertatu ingo dut. Eta emango diot enter, eta hemen azaltzen da bideoa. Ja badaukat bideoa. YouTubetik importatu dut, ez ditu galderak eginda, nik inbarko dizkitu galderak. Da, nik ikusita dauket bideo hau, eta da, aiora, gomendatzen dizkigu, berari gustatzen zaizkion 20 abesti. Orain esango, azalduko izuet, nola txertatu ditzazkegun galderak, gero zuekin beharko baitezuet,
eta baita ere, gomendio batzuk ze galdera motak inditzazkegun. Bueno, ze gomendatzen du jendeak, nik ez dut ezer asmatu. Bueno, lehenengo zer ikusten dugun. Hemen dago, gu bideoa editatzeko horrie. Goian, fijatu zaitez, 3 hauetan daukeu cut, voice over, ez dugula erabiliko, eta questions. Batez ere cut eta questions. Hasiko naiz cutekin. Cut da moztu. Beraz, bideoa moztu nahi badegu, edo soluzioa baldin bada, edo zati bat kendu nahi badegu, funtzio erabili behar dugu. Imaginatuko duzu ikaslei ez aizkiela bideo luze gustatzen. Orduan, ni 5 minutu, 10 minutuko bideo, baino luzegok ez nituzke egingo. Beraz, baldin badaukazu oso bide interesgarri bat, demagun gizartekoa, 40 minutukoa, moztu 4 zatitan, eta bidali astero bat, edo olako zerbait. Edo 2 egunean behin, zuek ikusi ze presa daukazuen, baldin bada errepasatzeko eta azterketari begira, hori zuek ikusi, baina ez da gomendagarria bideo oso luzek bidaltzea. Moztu nahi badet, demagun ditu bideo honek 9 minutu, eta moztu nahi dut. Orduan, cut, hemen cut funtzioa dago jarrita, eta moztuko dut, minutu, barkatu, Narguna izatzea. Bueno, berriro zaituko naiz. Markatu, Bueno, kuten nago. Eta kut, hemen. Fijatu, hemen, kut eman dut, eta hemen add kut jartzen du. Orduan, add kut esan du, gehitu nahi detela mozketa bat. Aurreko azteko bideoan euskerazko reset izan barko da, ez nahi sozio honetan. Bueno, eta moztu nahi dut esate baterako honeaino. Gozategiraino. Mozten dut, badakizeten ere zen ezki. Da beltza, neon urdinekin, baina da beltza mozteko, funtzioa, ez urdine. Ikusten dezue hor puntito bez badagola, hori izango zen, nahi dut hemen moztu, eta hemen orduan add cut eman barko nire. Add cut, eta orduan bideoak ja moztu eginda. Hor ja moztuta dago. Eta jazta, ja moztuta hango zen. Eta gero, question zen, hor galderak txertatu barko ditut. Hemen dago bideo osoa, eta 3 galdera mota daude. Lehenengo aukera da, multiple choice questions, hau da, test moduko galderak, open-ended question, hau da, galdera irekiak, eta note, oharrak. Probatuko dugu bakoitzetik bat, esate baterako, hasieran nota bat jarriko digu. Izatik. Bueno, guaz bideo aurrera, aurrera noa, esate baterako hemen, momentu honetan nahi dut, ohar bat sartu. Note jartzen du, eta jarriko diet, jarri daitezke ere audion, hemen mikrofono badago, eta jarriko diet ikusi bideoa eta erantzun galderak. Hau gogoratu dela note funtzioa. Eta emango diot save. Vale. Eta ikusi hemen malko bat sortu da, eta hemen dago galdera eskubin. Zuen lehen agertu zaizuen bezala ikusi bideoa eta erantzun galderak. Jarri zakezu agur bat, kaixo, zemuz, alako zerbait. Eta continue, emango diot. Vale, jazta. Abestia gomendatzen ditu, eta ni badakit, bigarren minutuan edo, gutxi gora bera, hemen 2:29, gutxi gora bera, esaten du, ze amaiz gustatzen zaiola. Eta gustatzen zaio, bueno, ahotsagatik. Ordun, nik hemen multiple choice question bat gehituko dut, ematen badiot, agertuko zaitemen ze galdera nahi dudan egin. Eta galdera da, zergatik
gustatzen zaio Aiorari zea maiz, galdera ikurra, eta hemen ditut hainbat aukera, ez? Lehenengo aukera, bi aukera. Lehenengo aukera, ahotsagatik, gustatzen zaio zea maiz, jarriko dut. Bigarren aukera, jaskeragatik. Jaskeragatik. Eta nahi beste bat gehitu, emango jot add another answer choice. Indaitezke, 3 edo 4, erantzun. Eta hemen, orrazkeragatik jarriko dut. Orrazkeragatik. Jazta, aukeratu ditut erantzunak, eta orain, logikoa denez, aukeratuko dut erantzun zuzena. Erantzun zuzena ahotsagatik da. Hemen dago zue isa defektuz, emango beharko dio goikoari, dala, ok. Horrela, defektuz ikaslari erantzuna emango diogu. Hemen jartzen du feedback. Hemen feedback jartzen badet, zein da nire feedbacka, asmatu dunez, oso zorionak, ez? Zorionak asmatu duzu. Izan diteke feedbacka, Eta bestean, oker egin duzu, edo animo, hurrengoan asmatuko duzu, izan daiteke, bale? Save emango diot, eta galdera gordetango. Ikusten dezue, hemen 2 malko ditugu, lehenengoa, hemen ezkerren ere agertzen da note, lehenengo segundun, eta 2 minutu eta 16en egin dugun galdera, hemengo malkoa. Bale, jarraitu dezagun aurrera, eta esate baterako bukaeran, bukaerara noa, ni irakasle bezala bain dezaketa aurreratu, eta hemen galdera ireki bat jarriko diet, bukaeran. Hainbat galdera ireki egin daitezke, lehen egin dizuedana nik zuei, esate bateko zer ikasi duzu bideo honekin, baina, nahi hemen okurritzen zait, ikaslari agindu dezakero, egin ezazu zure 5 abesti gustokoenen zerrenda eta esan zergatik egin duzun aukeraketa horri. Hori izango da, nik esleituko dietan lana. Hori igual, bidali barko diatenei idatziz, korreo bidez, edo azaldu barko lukete Flipgriden, edo nahi dugun bezala. Bale? Eta jazta, bideoa editatuta dago. Emango diot hemen goian jartzeu save automatically, bai, emango diot finish. Eta jungo naiz, jun naiteke leku askotara, eman diozaiok hemen assign, hau da, esleitu gela bati, eman honi, eta esleitu, esateko zuei baldin bada, ez pazel ikastaroa. Probaengo, emango diok, gero zuek ikusteko, esleitu diezu da, barkatu. Ez de data zehaztu, baina me jarri ezaket. Today, eta due day noizko. Noizko bidaliko izuet, berdin zait, egingo du nahi dunak, eta ez de data jarriko. Horrelengo gero zuek ikusteko nola geratzen da. Eta jungo naiz berriro Atarira. Atarian nago, gogoratu hemen daudela nire ikasgelak, beraz, hemen egongo da ezpazel ikastaroan, egongo da lehen bidali dizudan lana, eta orain bidali dizudan lana, no due date, beraz, eperi gabe dagolako. Noiz bidali dudan, eta 0,19tik, berak ez du inork erantzun. Eta hemen dago lehen egin dugun lana. Eta oraintxe sartuko gea horretan. Ez dakit doneraino argitu zareten, nahiko liosoa dan. Galderei dago? Bueno, ja bukatzen egea. Jazta, nik uste, esleitu bideo ikasleari ikusi dezuen nola egiten dan. Nik uste hori argi gerau dala, da, berriro nalazu probatxo bat egingo dugu, juten gea. Atarira, daukoi my content, esate baterako, nire bideo bat, eta sakatzen dut, esateko gure gorputza bideo. Sakatzen badet hor, hemen beran, assign, egin berdet. Eta behin assign eginda,
esleituko diot, nahi detan gela bati, gaztelania bide, eta hemen jarriko dut epea, bale? Prevent skipping ezin du aurrera egin, eta jazta, bale? Bueno, eta hori da, bideoa, hori eria sorten guztik, bideoa nola hautatu, editatu eta esleitu. Eta bukatzeko ikusiko dugu, emaitzak nola aztertzen diren. Bi bide daude. Lehenengoa izango da, My Classes-era junda, hemen My Classesen, zuen ikastaroan, jungo gea gure ikastarora, ezpazel ikastarora, eta hemen dago. Gomendioa 2 minutan, Twitch. 14 erantzun, eta hor sartuko naiz. Hau da lehenengo bidea emaitzak aztertzeko. Hemen zaudete zuek, Sheila, Marian, Idoia, Omar, bai? Orduan, Sheilan sartzen banaiz, zate du, 180 jartzen du, eta hemen ditut datuk. Zenbat ikusi du bideoarena, 180. Zenbat erantzun ditu ondo, 2 lautik. Zenbat denbora egon da, 4. Eta gero hemen, denbora, hemen jartzen du, denboraren garapena nola izan da. Eta zenbat aldiz ikusi duen zati bakoitza. Beraz, hemen ikusten dezuenez, 2 aldiz ikusi du hasierakoa, gero aldi bat hau, 2 aldiz hau, aldi bat hau, 2 aldiz, 2 aldiz. 2 aldiz esan nahi du, igual, erantzuna bilatzeko atzera egin behar izan dula. Eta hemen dago, galdera bakoitzaren erantzuna. Lehenengo galdera ondo erantzun du, bigarrena ez, hirugarrena bai. Hemen ditugu erantzunak. Hemen dago, previous student, next student. Previous student, balierni, 100, bi erantzun zuzen. Zergatik 2 bakarrik? Besteak ondio nik ez ditu dalako zuzendu, manualki zuzendu bardielako. Bakarrik aldi bat ikusi du, eta hemen dare bere galderen erantzunak. Galdera bat aukeratu bideojotan dabiltzanak, nahiko galdera zaila zan, ez du asmatu, bueno, dena dela. Hemen ikusi dut banan ikasleen erantzunak, eta zenbat aldiz errepasatu atzera egin behar izan du. Eta beste modu bat emaitzak aztertzeko, ja, orokorra da lehen erakutsi dizuedana, dala gradebooka. Hemen ikusten duzu lehenengo bideoa, lehenengo bideoaren emaitzak dituzue, barkatu, lehen ikusi duguna hor dago, irakasle kuadernoa izango galiz bezala. Erakutsiko dizuet, beste irakasle baten gradebooka ideia bat egiteko nola dan. Esate baterako, hemen dituzue ikasleen izen abizenak, eta ikasturte osoan hau da gizarteko DBH-ko, laugarren DBH-ko 19-ko ikasgai baten gaztelaniaz, eta hainbat bideo esleitu dizkio, fijatzen bazatzen 100 bideo luzek eta partekatu zatitu egin ditu zati txikitan, eta hemen ikusten dugu ikaslaren panorama. Zeinek entregau ditun, berdez, zeinek ez ditu nia entregatu, eta biztadizo batean daukeu ikasgelaren eta ikasle bakoitzaren lanaren irudikapen oso argia. Eta neko tresnalde hortatik baliagarria izan daiteke. Kuriosidade bezala, bukatu nahi dut erakusten, eren Twitterren aurkitu nun txio bat, irakasle bat, argazki hau jarrizun bere txioan, eta ikusten dezue hemen emaitzak, azterketa dago, 100 ikusi du, 14 galderetik, 15 galderetik 14 erantzun ditu, 17 minutu eraman ditu bideoa ikusteko, atxaldeko 6etan egin du, eta hemen daude galderen erantzunak, hemen ikusten dituzen malkok, eta hemen daude zenbat aldiz ikusi duen bideoa. Eta hemen ikusten badezue, berak azpimarratzen du, momentu hau, zergatik 5 bat jartzen du lako. 5 hori zer da? Ikaslea 5 aldiz atzea jun behar izan dula. Eta hemen dago bere komentario gaitan, sí, rebobina las veces que haga falta. Esaten du, azkenean, ikaslea behar dunen, alde hortatik oso tresna balegarria dau. Bakoitzaren erritmoa respetatzen du, eta zerbait ulertu arte nahi beste egin dezake atzera. Ez irakaslearen azalpena bezala. Eta, bueno, interesgarria iruditu zait, eta zuekin partekatu nahi nuen. Bueno,
Pizkat hau da dena, azaldu nahi nizuena Flickr-ri buruz. Orain, praktika egiteko garaia iritsi da. Animatzen bazarete, bestela hemen bukatzen dekastaroa, eta jakin tutoriala bidaliko dizuela, baina animatzen bazarete lana izango zen. Irakasle bezala izena eman, aukeratu barko zenukete, ze ikasgaia, ze ikastetxen egiten dezuten lan, sartu, eta aukeratu bideo bat. Behin bideo aukeratuta, ez dakit berriro esplikatu barko eten, nik uste ez? Behin bideo aukeratuta, importatu eta jun galderak txertatzen. Indezakezu, hasieran esan betan bezala, note bat jarri, nota bat, gero edozen lekun txertatu, animatu txertatzen galdera, test moduko galdera bat, eta bukaeran lan txiki bat. Hemen egon naiz, behar dezuten erako. Animatu, izena ematen, eta, dena dela. Ez daki galdera edagon, bestela. Nahi badezue, 15 minutu eta elkartu gauea, eta 4 eta 20etan. Konforme? Venga, animo. Aukeratu badezue bideoa ondo, eta bestela bideo motz bat aukeratu, eta, behintzat, nahi badezue bideoaz ikusi, asmatu galderak, ez dira sola. Edo bestela ezagutzen dezuen bideo bat aukera. Hemen nengo naiz. Ez dakit, ni terdik arte hongo naiz, baina igual saioa bukatuko dut eta gelditu nahi duna, zalantzak egiteko, horatzeak bere bideoa praktikatu du nerekin, benetan, bera sortutako bideo batekin du, eta hori ez dut lehen aipatu, norberak sortutako bideo batekin ere, obeintzat norberak jarritako ahots batekin ere egin daiteke, ez da bakarrik YouTubeko bideoa modifikatu behar, eta horretaz gain, aipatu nahiko nuke, ikasleek tablet eta smartphoneen bidez egin dezaketela lan hau, baina irakasleek ez, irakasleek ordenagailu bidez, hau da, Android eta iOSek ez du soportatzen irakasle bezala editatzea. Ikasleen ikuspuntua bai berriz. Eta baita ere, gogoratu, behin sartuta aldatu dezakezuela klase berri bat. Nik esaterako olatzek bidali di Pasaitza, ni sartu naiz berritzeguneko kide bezala, ikasle bezala, eta hor emat diot ezkerrean gehi, eta eskatu dit kodea. Ikasle bezala, beste irakasle bat dauket, olatz kasu hontan, eta sartu dut olatze bidali dian kodea, eta automatikoki sortu zait beste gela bat. Eta hor neukan, berak sortu duen bideoa egiteko beharra. Eta egin dut bideoa, eta gero berak aztertu barko ditu emaitzak, eta ni saiatuko naiz zuen bideoi feedbacka ematen ikasle bezala, zuek ikusteko eta nota jartzen naiz eta erantzun erikiko alderei, esango izot ondo indezutela, zuek ikusteko gero ikaslek ze ikusten duen. Nahiara galdera badauke, arratsaldeon David. Bai, nahi batzu esan, ezin izan dula saio osoa jarraitu, bai, noski, partekatuko dugu, eta zori bakarri baizik eta tutoriala ere. Baduket Word formatun tutorial bat prestauta, eta lan gehiago emango dit PowerPoint bat prestatzea, baina demorarekin, baina nik uste Word tutoriala oso ondo dago. Eta korreo bidez bidaliko dizuegu. Eta baita ere noski Moodleen. Eta hori da dena. Ez daki galderari dagon, zein presio hartu dezuen, lortu dezuen, ez? David, barkatu, behin bideoa sortu ondoren, ez bagara gogoratzen Pasaitzan nun ikus dezakegu? Pasaitza? Pasaitza baino kodea dituko nioke, baino ez da bideoarena da, ikasgelarena. Ez, gelarena, hori da. Hori da, ikasgelan zuzartu itzazkezu hainbat bideo, ikasgelako jei egin dut. Bai, zu lortzeko junbarzea, My Classes, Scubin, ez?
Eskubin daukozu zure perfila, eta gero My Classes, eta hor My Classesen, bai, jungo naiz nik egitea ber, My Classesen, eman barko diozu, a ber, artea bat naiz. Eta bai, jazta, badago. Esan nola indezu. Hemen dago mis clases, eta gero dago Invite students. Invite estudiantes, eta horra saltzen da klabea, nik pentsatzen duen. Vale, bidali dizut eta frogatu. Vale, oso ondo. Oso ondo idoia, vale, zuen artean indezue, vale, eta arrazoi gabe, ez? Vale, perfecto. Oso ondo. Bueno, nahi badezue jarraitu, bestela ondo segi, badakizue hemen gaudela edozertan laguntzeko, eta mila esker, denoi. Vale, ni bidali dizu frogatzu bat, vale, begiratu idazu da. Bai, hori da, nahi dezutenak, eta neba ezue pasaitza bidali, kodea, saiatuko gea ere ikasleen rola egiten. Bueno, ederki ba. Oso ondo, Jose Mari. Eskerrik asko parte hartzeagatik, eta esandakoa etxaten, saiatuko gara bideoa moldatzen, eta jarriko dugu zuen eskura gure Moodleen. Davidek aipatu duen PDF hori ere, manualtxo hori ere, eskura jarriko dugu. Eta IKT ereduaren menpen, barrun ere jarriko ditugu, bale? Bueno, Eskerrik asko. Itxiko deia grabaketa, bale? Venga, animo eta ondo segi. Urrengo arte. Bai, berdin, Jose Mari.